Hemen gaude beste urte batez jaize hasieran urteko prela. Aurten, elorriko muskantza, tokatu zaigu pregoia ematea eta plazer handi bat dela izan behar dugu. Mila esker, jai batzordeari aukera hau ematea gaitik. Gu, 2000 urtean sortu eginen. 17 urte daramagu areto futbolaz gozatzen eta gutxienez beste horren beste jarraitzeko gogoz eta indarrez gaudela. Aurten gainera, lehen taldea bigarren mailara igotzea lortu du. Badakizue, ezinaz, ekinez egina. Besterik gabe eta beti falta direna gogoan ditugula gai sorpresa